Kepak, azkaran urte asko egin dituz, eta urte horretariko askoatan, guztietan izatea gai, Carlos Iridiagaz, Joyce Mangaldio, eta handek kantari aparta baita. Eta kantari horretari hona izateaz gai, eskultoria ere badenez, hartu egur bat, hauka pasara arreilua zer egur abantzeko, eta alako horretarri polikoak egin gau, keparentzako egun berrezinetan, zer honek orduok amaitzuko direz, baina gero garen edukiga izun alako horretarri polikoak, Carlosen izkutik, azteto duzuko egun lan dut, hau zuretzako da. Carlos Ezpatu. Ampaya! Keparenzabalaari maitasune, 2016ko abuztuaren 25. Mokasa egin nahi. Begitu zen polito. Latin oso polito, bakaro joken. Eta bueno. Vaya, Gracias.